Osakidetzako pediatriako erizainarekin hitzordua izan genuen. Erizaina eta Euskal Herriko Unibertsitateko ikasle bat zeuden bertan. Erizaina galdetu zidan ea ardura zitzaidan gaztelaniaz egitea. Nik euskaraz nahiago nuela adierazi nuen. Gaztelaniaz egingo dugu, ze ikasleak arian ez du ulertuko, erantzun zidan. Kexa jarri ostean, hauxe erantzun dit unitate buruak. Egoera batzuetan, gure planteamenduetan malguagoak izan behar garela uste dut, eta tolerantzia pixka bat landu. Barkamena eskatzen dut, berriz ere sordutako eragozpenengatik. Barkamena eskatzen duten arren, egoera hauek bideratzeko jarraibideak eman ordez, epai bat aurpegiratu zidaten. Literalki, gure planteamenduetan malguagoak izan behar dugu, eta tolerantzia landu. Hau da, nire eskubidea eskatzeagatik intolerantziaz jokatu omen dut. Zur eta lur utzi ninduen Osakidetzako arduradun horren erantzunak.